Kaixo, ongi etorri, bai Euskarari elkarteak antolatzen dituen elkarrengandik ikasi solasaldi hauetara, aurtengoan 5. edizioa dugu, eta gaurkoan mugikortasun berri edo jasangarriaren inguruan hitz egingo dugu. Gurekin gonbidatu batzu ditugu, baina hauek aurkeztu aurretik zenbait ideia eskaini nahi dizkizuet gaian murgiltzeko. Euskal Herria jasangarritasuna lortu nahi duen herrialden artean dago. Horrelatarako garraioari eta mugikortasunari buruzko erabakionak hartu behar dira eta klima aldaketaren aurka borrokatu. Hirietan garraioaren modua aldatzea, modu adimentsu eta jasangarrian egitea onuragarria izango da ekonomiaren aldetik, besteak beste. Etorkizuneko garraioa, jasangarria, digitala eta talentua erakartzeko gai izan behar du. Garraio sektorea aldaketak bizitzen ari da, mundua azkar aldatzen ari delako. Horregatik, administrazioek, enpresek eta herritarrek elkarrekin lan egin behar dute garapen jasangarria eta ekonomia uztartzeko. Jasangarriagoa den garraio sistema bat sortzea funtsezkoa izango da gure ekonomiaren etorkizunerako. Hau guztia, munduko egoera politikoak jasangarritasunari buruzko erabakietan duen eragina kontuan hartuta. Bai, honi buruz ere hitz egingo dugu, azken aldian aldaketa asko ematen ari direlako. Horrelako datuei eta bestelako galdera batzuei erantzuten saiatuko gera gaurkoan, horretarako ditugu gure gonbidatuak, eta aurten ere berritasun bat daukagu, herritarren galderaren bat edo beste sartuko dugulako elkarrizketan zehar, zuek erantzun dezazuen, ados? Beraz, orain gure gonbidatuak aurkezten jarriko naiz, han amaieran, Igor Villarreal daukagu, Mobiletik, ongi etorri? Eskerrik asko. Bera, kimika zientziatan lizentziatua eta zientziatan doktorea, litio-iozko bateriatan egindako tesiarekin. Laburbilduz, kurrikulum oso zabala dituzuelako, bere bilbide profesionala esan genezake, orokorrean ikerlanen egin dezula, naiz eta urte batzuk, estatu batuetan ere egon zeran, eta gaur egun Mobileko zuzendari nagusia da. Eta Mobil da, mugikortasun berriaren zentroa, mugikortasun adimendun eta jasangarriaren arloko jarduera, zientzia eta ezagutza garatzen diren espazioa da. Bai? Bai. Ongi etorri berriz ere. Eskerrik asko. Bere ondoan, Amaia Ortiz de Elgea, Ubeskotik. Ongi etorri? Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Lazerra. Ingurumen zientziatan graduatua eta biodibertsitatea, funtzionamendua eta ekosistemen kudeaketan masterra. Ingurumenaren hainbat arlotan lan egin ondoren, ala nola ingurumen hezkuntzan edo hiri iraunkortasunean gaur egun Ubesko erakundeko iraunkortasun arduraduna da. Eta nere ondoan, Mikel Irizar Buenetxea, Irizar Mobilitytik. Berak Mondragon Unibertsitatean ingeniaritza mekanikoan diplomatua, Irizar Mobilityn sorreratik, 2017tik bertan dihardu lanean, zera batean garapen ingeniari eta proiektu buru gisa, eta gaur egun komertzial arduraduna da Europako merkatuko bezeroekin harreman zuzena daukalarik. Beraz, hiruak mugikortasun berri edo jasangarri honen inguruko arloan adituak modu batetara edo bestean. Eta, nik galdera batzuk ditut, galdera hauek kasu gehienetan bakoitzari bat egingo dizuet, agian baten bat binakako txandak egingo ditugu edo denei botako dizuet, bai modu ordenatu gaun jateko eta ikusten gaituen horrek ere nolabait ere gaian kokapen hobeago bat eduki dezan. Ados? Hasteko denei galdetuko dizuedan galdera, zabala. Zer da mugikortasun jasangarri edo mugikortasun berri hau? Zertaz ari gara? Ordenean joan zaitezke, ez dizuet esango zein azten den. Nire ustetan mugikortasun berria, esan dezu moduan mugikortasun jasangarria, mugikortasun efizientea, ekologikoa eta irisgarria da. Eta gu, Irizarri Mobilitytik nator, enpresa pribatu batengatik non autobus elektrikoak garatzen dituguna, eta aktore printzipala gea mugikortasun garapen honetan. Nik esango nuke mugikortasun berrian arlo asko sartzen direla, bai ibilgailu berriak, elektriko, hibrido, baita erregai berriak, gas naturala, hidrogenoa, orain azken aldian hainbeste entzuten ari den hidrobiodiesela,
Eta baita teknologia berriak ere, ez dira denak ibilgailu edo erregaiak. Gero eta gehiago entzuten ari gara adimen artifizialaren aplikazioa, adibidez rutak diseinatzerako orduan, nik esango nuke mugikortasun berriak hori dena englobatzen duela eta oso gai zabala dela. Bai, nik horrekin ados nago, ez? Eta baita beste gauzat esango nuke, ez da inberriak, gauza batzuk ez dira inberriak, ez? Esan dena da, bilgailu elektrikoa daramatzaia denbora bat gure artean. Orduan berria ez da, bai garatu behar den gauza bada eta aurrea joan behar dena. Baina ez da ja bakarrik jasangarria hori funtsa bada, gero baita zer aldatzen nahi dan, ez? Berrikuntza horretan gauza desberdinak aldatzen nahi da. Balde batetik da jasangarritasuna. Hitz egiten nahi kotxe elektrikoari buruz edo behikulo elektrikoari buruz, baina egia da bateriak aparte badodela beste erabateko teknologia batzuk, ez? Eta gero aldi beren berri horretan bai daude beste teknologia batzuk, beste gauza batzuk aldatzen nahi diela, da, eta gizartea, ez? Esan nahi detena da. Azkenian hor digitalizazioarekin, baita, esan dezakegu, behikulo inteligente edo autonomoa eta gauza guztiak hori baita garatzen nahi da, eta horrek ekartzen nahi da baita utura aldaketa bat. Eta baita herritarrengan baita aldatzen nahi dira gauzak, ez? Orduan, hor gauza asko nazten ditugu esaten dugunean berria, ez? Baita, adiez, balimadegoaz hiria handi batea, baita ikusten nahi ga zerbait aldatzen nahi dela, ez? Hau da, zuk orain hartu dezakezu patinetea, edo hartu dezakezu txirrinda, edo hartu dezakezu motorra, edo hartu dezakezu kotxe bat, ez? Zaizut hor, hor dago, azkenian beste mugitzeko era bat, orduan gauza asko aldatzen nahi dira aldi berean, baina hori bai, niretzako oso garrantzitsua da, azkenean jasangarritasuna, ez? Azkenean hor daukagu gizarte bezala kriston erronka, azkenean aldaketa klimatikoarekin eta jasangarritasuna bai izan behar da ardatz nagusi bat. Baina gauza asko aldatzen nahi dira aldi berean. Gero zehaztuko ditugu, kontatzen dituzuen gauza horiek, besteak beste irigarraioa nola aldatuko da eta. Baina ara joan aurretik, nik galdetu nahiko nizueke Amaia eta Mikel bereziki enpresa zehazpatuetatik zatoztela, mugikortasun jasangarri edo berri honek nola eralda dezake enpresa bat? Ze modutara eraldatzen du? Ze aldaketak suposatu dituzuentzako azken urtetan? Bueno, azken finean irizarrek, nire kasuan ez, irizarretik nator, irizarrek 130 urte baino gehiagoko historia ditu. Duela 15 urteren arte esan genezake, ibilgailu konbentzionalak garatzen genituen, non diesela, gasolina eta hibridoak hasten ziren. Orduan, horrez gero urte ez genukan horren besteko garapenik, konparatzen badugu, alderatzen badugu, azken 15 urtetan arte. Duela 15 urte hasi ginen elektrikoaren proiektuarekin, eta horrekin batera inbertsio oso handia jasan behar izan dugu, internuki, enpresaren baitan, eta inbertsio hori egin dugu modu jasangarri batean gure produktuak ekoizteko. Zer esan edu horrek? Guk internoki egin duguna da ez bakarrik produktuak merkatua eraman, baina baita ere eredu hori gure baitan aplikatu. Eta horretarako teknologia berdeak erabiltzen ditugu gure prozesuetan, materialen berrerabilpena, baterien berziklatzea, eta barrekoak. Bai, nik esango nuke oraintxe bertan dirudinagatik mugikortasun berri honek suposatzen duen aldaketa nagusia eta bai gustatuko litzaidake azpimarratzea, hori dela gaur egun eta momentu honetan eta berak esan du baita, ez? Teknologia oso azkar doa, 15 azken urteetan aldaketa asko egon dira. Seguraski hurrengo 5 urteetan aldaketa areta gehiago egongo dira, orduan igual 5 urte barruk beste egoera batean guztiz ezberdina gaude. Baina bai somatzen dugula edo bai interpretatzen dugu, enpresentzako eraldaketa prozesu oso potente bat ekarriko duela, ze enpresa moldatu beharko da zentzu batean mugikortasun berriaren ezaugarrietara. Eta ez orain arte bezala mugikortasuna enpresaren funtzionamendura moldatu dela. Ez, esate baterako. Nik batez ere kamioiei buruz hitz egingo dut, ze gure enpresan hori da mugikortasun nagusiena, eta txofer batek 9 ordu lan egin dezake maximo. Ez? Eta orduan, denbora horretan kamioiaren karga sartu behar badugu, txoferren
txoferrarentzat, lan ordu efektibo gutxiago izango dira, ez? Eta orduan hor ja, moldaketa bat egin beharko dugu txofer horrekin, egin dezakeen rutak, edo nola antolatuko dugu bere jornada, hori kontuan hartu behar izateko. Gero ubeskon, kamioiak etengabe mugitzen ari dira, ez? Azkenean oso aktibo garrantzitsu eta garestiak dira, orduan ondo aprobetxatu behar ditugu, eta daude denbora guztian, zentraletik, plataforma logistikotik, supermerkatutara, ruta egin, buelta, karga, deskarga, ez? Eta hor baita, karga denbora hori sartu beharko bagenu, rutak seguraski berdiseinatu beharko lirateke. Orduan, bai ikusten ari garela, momentu honetan dirudinagatik, bai aldatu beharko genula gure prozesua edo gure funtzionamendua mugikortasun berri honen ezaugarrietara moldatzeko. Eta hor ikusten dugu erronka nagusia. Ondorioz, antolaketa eta egokitzapen berriak, ez? Oso denbora gutxiro, estrategiak aldatze. Hau, igorrentzako dijoa, naiz gero zuei ere nahi baldin badezu erantzun dezakezue. Zer erronka ikusten dituzue mugikortasun iraunkarreko sistema hauek eskala handian ezartzeko? Eskala handian ezartzeko, zer buruz ez ziten nahi eskala handia, zen egiten da. Ez ziten nahi balik magea, automozio munduan, azkenian erronka da rekarga puntuak. Azkenian, eta erronka zerri buruz ez ziten nahi gea. Hau da, ez ziten balik magea industrialetikan erronka izan daiteke, asko gauza asko aldatzen aidiela, ez? Merkatu aldatzen nahi da, hornitzaileak aldatzen nahi da, bateria dela funtsesko puntu bat, orain ja ez dago Europarren esku, ez ere zela daude Asiarren esku, orduan azkenean hor aldaketa batzuk sartzen nahi dira, Horri ziten manibega. Ziten manibega, usuario bezala, hor erronka handiena izan daiteke rekarga puntuan. Naiz eta gaur egun rekarga puntu asko egon eta nahiko egon, badago sensazio bat, eta egia da, falta diela, potentzialtuko rekarga puntuak egin ahal izateko rekarga azkarrak. Hirugarrena izan daiteke automoziotikan kanpo balin bagoaz. Kanpotikan balin bagoaz, adiez kamioak ikusita, hor baita, badaude garapen batzuk egin beharra esatikan, eta beste teknologia batzuk baita sartzeko aukera egongo dira. Esan egitena da, azkenean sistema bat, gero eta pisutxoago eta gero eta luzeago egin bat badu bere ruta edo dena delakoa, azkenean bateriak ez dira erantzun bat. Orduan hor sartzen dira baita beste aukera teknologiko bat. Orduan azkenean bagoaz mix teknologiko batea eta mix teknologiko horrek ekartzen du baita beste teknologia batzun garapena, beste teknologia batzuk baita integrazioa, kudeapena eta horrelako gauzak. Orain zehazki enpresetara naiz eta mailak esan du, ez? Dagoeneko berak flotak eta nola antolatzen diren, eta pixkatxu bat hitz egin dugun. Enpresen begirada horretatik zehazte aldera, galdera izango litzateke, enpresa ekosistematan garatzen ari diren proiektu eta produktuak zeintzu diren ikusita, nola ikusten duzue gure ingurua zehazki enpresatan, ez oroar, hitz egiten ari zinerazu, momentu honetan mugikortasun berri horri dagokionez. Nola ikusten dituzue enpresak oroar? Nire ustetan guk egiten duguna da autobus elektrikoak garatu hirietako garraio publikoentzako. Eta hiri hauek eskaintzen dituzten rutekin alderatuta, gaur egun esan genezake autobusak gai direla ruta horiek aurrera eramateko. Zein izan da betidanik kezkarik diena edo garrantzitsuena autonomia. Elektromobilitatea hasi zenean, azken finean autobus, hiritako autobusak egunero 200 eta 300 kilometro inguru egiten dituzte. Elektromobilitatea hasi zenean, baterien garapenakin, gai ginen 200, 180, 220 kilometro egiteko. Baterien bizitza hasieran, gero hau oso garrantzitsua da, bateriek bizitza finito bat dutela, eta gero berzirletu egin behar direla, baina azken finean degradazioarekin autonomia hau txikitu egingo dela. Gaur egun, esan genezake, teknologia prestatuta dagola hirietako
ruta gehienak aurrera eramateko. Gero beste gauza bat da, hiritik kanpo ateratzen geranen, eta hori Igorrek esan duen moduan, gure ustetan mugikortasuna multiteknologikoa izango da. Eta horretarako beste teknologia mota batzuk garatu ditugu arazo haue aurre emateko. Aurrez esan dizuedan moduan, baditugu galdera batzuk herritarrek egindakoak, orduan ea ondo entzuten dezuen, eta zer esaten didazuen honi ados. Badoa, Nola lagun dezakete politika publikoek garraio sistema jasangarriago bat garatzen? zein animatzen da. Bueno, hasiko naiz, nire ustez gauza bat komentatu ez deguna, transversaki komentatu dugu karga puntuekin, baina oso azken finean enpresa pribatuen aktibitatea oso azkar dijoa eta garapenak oso azkar doaz. Komentatu duguna, batirien inguruan eta mugikortasunak sartzen dituen erronkei aurre emateko. Nire ustez, hemen oso garrantzitsua da administrazioak aurrera eramaten dituen proiektuen esan genezake timing hori bateratua eta azkarrago izatea, ze inbertsioa badago, eta hori ezin daukatu, inbertsioa badago, inbertsio handia, baino gure ustetan noizean behin kolaborazio gehiago beharko da, edo kolaborazioan mantendu behar da, ze gaur egun kolaborazio handia dago. Hirurak erantzuten nahiko nuke alda neurrian, beraz. Nik esango nuke oraindik erronka asko ditugu adibidez mugikortasun elektrikoari dagokionez, eta horiek konpondu beharko liratekeela eta igual arazoa oraindik teknologikoa dela gehiago, administrazioaren laguntza falta baino. Adibidez, aipatu dugu autonomia, karga puntu falta, eta adibide praktiko bat jartzeagatik, orain dela urte eta erdi edo lako zerbait, ubeskon kamioi elektriko batekin probak egin genituen, ikusteko era flotara batu ziteken, ikusteko nola moldatzen ginen, eta, oztopo desente topatu genituen. Lehenengoa izan zen, hori, autonomia. Azkenean gu hiritik ateratzen gara, orduan hor beste kontzeptua da. Baina, autonomia mugatua zeukan, orduan ruta zehatz batzuk egin zezaken bakarrik, ezin zuen edo zein ruta egin. Gero hortaz aparte, gure kasuan, elikagaiak banatzen ditugu. Orduan baita, temperatura kontrola edo, refrigerazioa batzen bagenion, energia kontsumo gehiago zekan, orduan egin zezaken ruta eta motzagoa zen. Gero, puntu bat garrantzitsua dena baita da, karga puntuena, baina ez bakarrik elektrolinerak eta hortik topatu alizatea baizik eta gure instalazioetan. Kamioi hori hartu genunean, kargadorea instalatu behar izan genuen, noski, eta hor mantenimendukoak esan zegoen, jakin dezazuen, hau aurrera joan daitekelako, baina momentu honetan gure instalazioak kamioi bat jasan dezake arazandirik gabe. Baina 3-4 kamioirekin aldi berean gainkarga bat sortuko genuke. Eta hori hitz egiten ari gara 3-4 kamioien inguruan. Gure Iruneko plataforman 40 kamioi ditugu. Orduan pentsatu behar badugu, simplemente horren erdia aldi berean kargatu beharko liratekela, 20 kamioi inguru, uste dut beste itzalaldi bat sortu dezakegula behintzat Gipuzkoan, sarea ez dago horretarako prest, potentzia asko handitu beharko genuke, orduan, beste hainbat oztopo daude, gero imaginatzen dut igual beste puntu batean ateratzen dela, baina aseguratzaileena dago, naiz eta administrazio publikoek asko lagundu, adibidez orain aseguratzaileekin daude erronka batzuk eta oztopo batzuk, azken aldian imaginatzen dut ikusiko zenutela, baina ibilgailu elektrikoekin istripu pare bat egon dira, hor arazo batzuk sortu dira eta orduan aseguratzaileek ez dituzte begi oso honez ikusten.
Toki askotan adibidez, ja patinete elektrikoen sarrera debekatu dituzte, gure bulegoetan barne. Ez? Orduan, seguratzaileari planteatuko diogu patinete elektrikoak sartzea debekatu digunean 40 kamioi elektriko sartu nahi ditugula, ez dakit horrela bintzat oso posible litzateken, eta orduan, naiz eta administraziotik laguntza asko euki, ez, askotan hitz egiten da, ez, subentzioak eman behar dira, baina nik esango nuke oraintxe bertan prezioa ez dala oztopo nagusia. Naiz eta kamioiak, eta bada oztopo bat, noski, ze kamioi elektriko batek, hirukoitza balio du, kamioi estandar edo konbentzionala uste dut lehen hitz hori erabili duzula, konparatuta, baina beste hainbeste oztopo daude, naiz eta merkeak izan, nik ez dudala uste, oraindik eta momentu honetan, modu orokortu batean aplikatu ahalko liratekeela. Ados. Ikuspuntua. Edo ez nagon. Igorrek beste ikuspuntu bat dauka. Bai, horrexegatik nahi nun irurak erantzutea. Bai, hasi nahi de gauza batekin, eta da, istriputa zitzeit malima gauren dela gutxi gertatu, hendikan nik ez dakit harri bizere gertatu den, baina behikulo elektriko, kotxe elektrikoa berez, portzentaiki, da asko seguruagoa, gasolinakoa baino. Eta horiek estadistika, adiez Noruegan daukartela ja parke oso handi bat, hori frogatuta dago. Respetu osokin, ez dakitelako zer gertatu den azkenean hemen gaina hibridoa zan, gertatu zana, eta orduan ez dakigu zer dago. Hori alde batetikan, baina administrazio publikotaz hitz egiten bagea, gauza batzutan bada administrazio publikoak jokatu ezake alde batetikan normatibatekin. Gaur normatibak asko laguntzen du gauza batea bultzatzea. Hemen daukagu gaur egun normatiba esan nahi dula 2035 urterako jazin daitekeela konbustioa saldu, hori agian aldatu egiten da, presio politikoa diela eta orduan, baina, gauza bat edo bestea, azkenean normatiak influentzia asko dauka. Bigarrena, gauza batetan beste rekarga puntutan. Rekarga puntuak gaur egun zuri baimena ematen dizuten bitar arte, eta gero garatu, eta, proiektua nahi dizun egin arte, eta ja lehenengo puntua egin arte, pasatzen dira 12 hilabete baino gehiago. Ez uste, askoz ez gehiago. Ez naiz ausartzen esatea zifra, baina askoz ez gehiago. Zatekan hor dagolako prozedimendu administratibo oso zabala. Eta eta hori bai hori bai murriztu egin beharko litzateke. Gero, politika baita beste eragin bat eduki dezake. Beste batekin da kotxe autonomoarekin. Behikulo autonomoarekin normatiba asko esaten nahi da. Hor teknologia aurrerago dijoa, normatiba baino. Normatiba ez da gai jarraitzeko, eta bere arrazoia baduka, ez dut esaten kapritxosoa denik erabakia, baina normatiba aldetikan kotxe autonomoaren garapena ez da hain azkarra. Beste adibidez, estatu batuetan normatiba launago daukate, eta askoz azkarrago da, bere arazoekin. Ez dut esaten justifikatzen bate beste, baina adibidez, hor badago beste puntu bat. Eta beste erabaki bat, administrazio publiko egin dezaketena, da, segun eta nola erabakitzen dezun, nola izan behar den zure hiria, asko aldatzen da nola mugitzen gea. Eta horrek kriston impactua dauka. Ni Donostiarra naiz. Ez da berdina, zuk esatea peternizatzen dezula, ez dakitzen bakale, edo usten bali madezu, hori irekita behikulo pribatura, ez? Horrek baita kriston eragina dauka. Badauka, administrazio leku askotan, edo lizitazioekin baita, ez? Donostiko autobusak lizitazio bat atera du, nun azkenean dena elektrifikatu egin behar du. Horrek azkenen baita bere impactua badauka. Esan ditena da, administrazioak badaukala bere eragin. Orain gizarteera eraman nahi dut gaia, gizartearen erronka bezala, lehen Igorrek hitz egin du hiri garraioaz. Orain zehazki, Amaia eta Mikeli galdetu nahi dizuet, hiri ordenazioaz, Igorrek orain txaipatu duna. Hirien ordenazio honek zein eragin daukan zuen enpresetan. Nik esango nuke agian Amaiarengan gehiago, konfundutaz banago, beraz, zurekin hasiko nahi zondo irutze bazaizu, eta gero Amaia. Bai, gure kasuan positiboa da, azken finean. Hiriek bultzatzen ari direna da mugikortasun jasangarri bat, eta hasieran esan dudan bezala, mugikortasun jasangarri honen aktore printzipaletako bat hirietan autobus elektrikoak dira. Orduan, guretzat positiboa da aurrera eramaten ali dituzten
hauek eta araudi berri hauek, azken finean gure aktibitatearentzako onuragarriak dira, eta hiriarentzako baita ere, azken finean, lortzen dutena da, hiri berdeago eta jasangarriago bat sortzea. Amaierentzako suposatzen da eta aldaketa hauek bere oztopoak ekartzen ditula. Bai, erronka bat. Baina hor baita gustatuko litzaidake azpimarratzea, lehen baita berak aipatu du mugikortasun berria ez dala hain berria, eta hiri ordenazioak askotan ez dira hain berriak ere. Ze orain aplikazioan dauden arauetako askok, 30 urte badazkate eta batzotan ez dakit desfasatu hitza erabili, baina mugikortasuna asko aldatu da, ibilgailuak asko aldatu dira, eta, igual ez dakate hainbeste logikarik. Guretzako oso erronka potentea da, ze, azkenean supermerkatuak izanik udalerri ezberdin askotan gaude, askotan, eta bakoitzak bere arauak ditu. Eta orduan, kasuan kasu moldatu beharra dago, eta horrek erronka bat suposatzen du askotan, eta ez da ez ohikoa, nahiko ohikoa izaten da, de hecho, bi supermerkatu nahiko elkarrengandik nahiko hurbil daudenak, eta arau guztiz ezberdinak izatea, edo baimen guztiz ezberdinak behar izatea, eta inkluso ruta ezberdinetan sartu behar izatea, batean baimentzen dizutena, bestean baimentzen ez dizutelako, eta Orduan, uste dugu estandarizazio batera joan beharko litzatekeela. Eta noski udalerri bakoitzak bere ezaugarriak ditu eta ez gera elantxoben 54 tonako trailer batekin sartuko. Hori oso logikoa da ez, baina badago adibidez arau bat eta hau nahiko zarra da kasu askotan, eta udal askotan oraindik aplikatzen dena dela 6 tona baino gehiagoko kamioien sarrera debekatzea. Ez? Eta orduan horra askotan topatzen gara egoera batean, non adibidez, 9 tonak baino gehiagoko kamioiak sartu ezin badira, orduan supermerkatu arnitzeko horrekin nahikoa ez bada, mi kamioi sartu behar ditugu tonelaje gutxikoak, baina 2. Orduan, zer da jasangarriagoa, ez? 14 tonako kamioi bat sartzea edo 9ko 2. Eta baita askotan, bizilagunen erosotasunari begira eta zer da hobea, kamioi bat egotea edo 2 kamioi egotea. Ez, orduan, uste dugu hori berpentsatu beharko zela, zentzu batean, eta, ikusi beharko zela, eta hau baita nik uste kontsumo ereduarekin lotzen dela, nolabait, ze guk askotan komentatzen dugu enpresan, eta deigarria egiten zaigula, askotan entzuten dugula hiri eta herrietan kontsumitu behar dela. Ez? Eta nahiko logikoa denez, hiri eta herrietan kontsumitzeko merkantzia bertara iritsi behar da. Baina gero udalek, askotan asko zailtzen dute hau, ez? Karga eta deskarga oso ordutegi konkretuak jarriz, tonelajearen kontua, arau baimen asko ezarriz, baina gero poligonoetan supermerkatuak ditugula baita, hor ez dago inolako arazorik. Hor nahi dugun kamioiarekin, nahi dugun ordutan, nahi dugun momentuan joan gaitezke denak erraztasunak dira. Ez, orduan behintzat askotan hausnartzen dugula, ez, pentsatzeaz, benetan ze kontsumo eredu sustatu nahi dugu. Herrietan eta horron hartu behar dugu, merkantzia bertara iritsi beharko da, edo bestela dena kanpo aldera pasatzen dugu. Bi gauza horiek uztartzea, ezta? Oraindik hausnarketa geratzen da egiteko. Honekin ere pixka bat lotuta, Igor hau zuretzako joango litzateke, eta amaitzen joateko pixkanaka, zure ustez, nola aldatuko da hiri garraioa hurrengo 10-20 urtetan? Jasangarritasun inguruan horrelako... Bai. Espatuko banu, kinila ingo nuke horrengo azte bukarako. Zoragarri. Naiz eta ez asmatu. Naiz eta ez asmatu, nik uste asko aldatuko dela gauza desberdinen gatikan, ez? Bata, hiria kotxea iritikan kanpo botan nahi da erabatean esatea gatikan, ez? Azkenian gero eta hiria iten nahi dira, no esaten da. Peatonalizatuagoa, ez? Oinezkoentzat egokitua. Jarri dute isuri gabeko, isuri murriztuko eremuak, eta gauza guzti horiek, ez? Baina liberen, baita nik uste beste bi gauza gertatuko dira. Bata bada intermodalidadea, guk balimagoaz gaur egun Madrilea
hor daukazu, alokatu esakezu txirrinda, lehen esan detena, alokatu esakezu txirrinda, alokatu esakezu motor, alokatu. Hartu eta utzi. Orduan azkenean horreta bagoaz, azkenean hor ikuko dezu modalitate desberdina, eta zure baitan, hartuko dezu bata eta bestia, baina ez da izango zurea, baizik eta utzi eta hartu eta erabiliko, eta horrek asko aldatuko. Eta hori asko aldatzen nahi da, batez ere, zerbaitetan, eta azten bali magea 10 urteetan ikusten, da zer egiten nahi den gaurko gazte jendia, Ni baitu dut 3 alaba, eta beraiek ez duten nahi, kotxea gu ni nahi nun bezala karneta atera, beraien asmoa beste batzuk dira, Aldiz, horrek izango dira 20 urtetan, erabilin izango dutena hirian ibiliko direnak, Eta orduan ikuste bai bagoazela zentzu batean aldaketa sozial batea, kotxearena esain garrantzia ukitzearena, eta aldiz hiriak gero eta gehiago izango dira restriktiboagoak, kotxe pribatuarentzako, eta aldiz, bai egongo dela, aukera desberdin hori intermodalitatea. Hori izango lirateke niretzako 3 ardatza. Eta horrek da etorriko da laugarren batekin, digitalizazioa hemen bai garrantzi asko dauka, Azkenean nun daude gauzak, zenolako, konexioak, gaur egun dauden wifiko evoluzio guztiak, eta bagoaz, digitalizazioarekin mugituko gean, egongoen mugikortasuna. Eta horrekin baita adibidez, uesko bate eta asko eraingo dio, Azkenean aurkiko dute, dena askoz ez digitalizatuagoa, eta gero baita ez da izango hainbeste zer oferta daukasun, baizik eta ze demanda daukasun. Eta gehiago moldatuko gea, zen demanda Horren baitan. Ederki. Orain bai, amaitzen joateko, ez dakit geratzen zaizuen zerbait esateko, hitz egin dugun guzti hori buruz azpimarratu nahiko bazenute zerbait, hausnarketa txiki bat, bukaerako laburpen bat, zuen ikuspuntutik? Nire ikuspuntutik eta lehen esan dudanarekin indartuz, nik bai uste dut teknologia garratuta dagoela, gaur egun, multiteknologia, ez elektrikoan, baizik eta beste teknologia batzuetan, baino uste dut aurrera eraman alizateko, administrazioarekin batera lanean jarraitu behar degula, ez bakarrik inbertsioarekin, ez da bakarrik diruaren arazoa, baizik eta Igorrek komentatu duen bezala leheno, beste tramite batzuk edo beste proiektu batzuk aurrera eramateko, horren besteko trabak ez ezartzea edo traba baino gehiago erraztasuna. Bai, nire bizipenetik bai ikusten dut baita mugikortasunaren barruan moda asko egoten direla, eta elkartzen garen foroetan, distribuzioan eta hola bai ikusten ditugun moda asko, baina batzutan ikuste zuhurtziaz jokatzea baita ondo dagola eta pixkat ikustea ea benetan mugimenduan nondik doan eta momentuko moda horiek zuhurtziarekin hartzea. Adibidez, orain dela 5 urte, bazirudien gasa izango zela etorkizuna, eta kamioi guztiak gasarekin funtzionatuko zutela, eta, hasi alginala inbertsio oso potenteak egiten, ze hori izango zen etorkizuneko mugikortasuna. Gero egia da egoera geopolitiko konplexu bat egon dela, ez da teknologia beraren arazoa izan, baina orain ia inork ez du gasari buruz hitz egiten, eta, ezagutzen dut enpresa konkretu bat, inbertsio potente bat egin zuela kamioi hauetan, eta, orain ezago oso pozik. Orduan, orain asko hitz egiten ari da hidrobiodieselari buruz. Hau izango dela etorkizuna, eta, han ikuste batzutan, hori zuhurtziaz jokatu behar dugula, benetan ikusi teknologia eta administrazioak nondik doazen, eta horren arabera erabakiz, kontuan izan behar dugu enpresa batentzako, honek oso inbertsio potenteak eskatzen duela. Eta gero baita hor administrazio edo gizartearen aldetik uste badugu modelo bat edo modeloen kombinazio bat erabilgarria edo hori etorkizuna izango dela, bai hori azkartzea edo hori indartzea. Adibidez, uste dut datua okerrez banago, oraintxe bertan gasolinera bat 20 kilometroro topatu dezakegu, eta askotan hori baino gutxiagoan izaten da.
baina zenbatero topatu dezakegu elektrolinera bat edo hidrogenoa errepostatzeko toki bat. Askoz gutxiago, ez? Eta gero proiektu horietan egoten den burokrazia, kostua, guk bizi izan dugu rekarga, eta ibilgailu normalentzako, ez kamioientzako, parkinetan izan behar ditugu, eta askotan itxarotepea 2 urtekoa izan da. Ez, orduan, benetan uste badugu horregatik apostu egin behar dugula, hori bai azkartu edo erraztu beharko litzatekela pixkatxo bat. Nire ustetan, aldaketa bat dago, guaz sistema bat, 189 esango nuke gasolinaren baitan zegon, eta guaz sarea bezala mix batea, izango da bateriak, izango dira hidrogenoa, izango dira erakapaitutako fuelsak edo bestelako alternatibak, eta guaz sistema berri batera. Eta niretzako sistema berri horretan gaina beste aldaketa internazionala batzuk daude, adibidez, gaur egun dagoen kompetentzia, nun lehen beste herri batekoak zian, gaur egun bagigu asiatikoa diela, etortzen nahi dien, eta horrek asko aldatzen nahi da baita balio kate guztia, eta horrek niretzako bi gauza ditu. Bata da, lehenengo erronka da jasangarritasuna, azkenean aldaketa Trump sartu zenetien, batez ematen du ahaztu egin gehala, baina hor dago, eta gehiago gara etorriko da, eta horri aurre egin beharko diogu momenturen baten berriro. Zenetena da, hori badatorrelako, ez? Eta horrek kriston eragin aukiko. Eta aldi berean, niretzako oso garrantzitsua da, eta Euskadi mailan hitz egin da, eta azkenean industria daukan pisua, ez? Industria daukan pisua mantendu nahi dugu, horrek egiten gaitu baita aberatsa herri bezala, eta horri mantentzea hurrengo 10 urtetan, bere erronka dauka, etortzen nahi dien aldaketa guztiakin, baita teknologikoa, baita gertatzen nahi dien, beste aldaketa merkatuan. Eta niretzako, guzti hori garrantzitsua da. Eta liberen aldaketa soziala esan detuguna, ez? Gazte jendia ja ez du kotxea nahi, ez? Beste gauza batzu nahi ditu, horren daukan baita eragina, ez? Ados, ondorio zerronka potentea. Mila esker zuen ekarpenengatik, plazer handia, zuek entzutea. Eta eskerrik asko zuei ere, beste aldean egotegatik, hurrengo saldian egongo gera. Ondo izan.